EH-Baiko kideniz eta EH-Bai Front Sozial Eskualetiko osatu du kolektibo bat, gaur hemen bagira dan lan reformari buruz, langileria langirian delakotz, baina jakinez ere Macron kirietan beste pundu hainitz badirela salatzekoak eta borrokatu beharko ditugunak. Ni erakasten iz Hezkunde Nazionalan, publikoan, eta gu hunkiak gira ere, eta eskoletan baditugu kontratu prekario hainitz, lagunduak direnak, eta horiek galduz, nahi nahiez, lan baldintzak txartzen dira guretzat, baina sustut haurrentzat, horientzat baitira usu hor pertsona horiek laguntzeko. Egoran, eki sorozan honaiz, bizin parte edo deut, eta manifa untara etorri naiz lan lege horren kontra, lan lege horrek merkatua segituko duelako fleksibilizatzen eta badakigulako fleksibilizazioak ez duela ondorio honik bereziki langileentzat. Ni lab erakaskuntzan niz, eta egun unarretorri niz janik elkartasunez, Macron kontra bainiz, eta ere bai funtzionaru gizaz, eta Macronek bere ideietan badu ere berriz blokatu du indizio puntu hori, eta ni bizki beldur niz Macron eta bere gobernuaren proiektu guztiekin. Elkartasunez eta funtzionaru gizaz ere unate hori niz eguna. CGT trainargietako federakuntzan naiz, eta hemen naiz Macron lehendakariaren legediaren kontra manifestatzeko, berez da. Gaur egun ditugun kondizio guztiak eta bereziki babesten gaituen guztiak deusestatzen dut.